Anai arreba maiteok, urriaren amaikan Bilboko gotzain izen tau eta gero pastoraltzan lagunduko naben gotzain kontseilua eratzeko prozesua hasi zan. Elizbarrutian egindako itaunketa zabalari esker batu dodazan datu guztiak hartuta, honen gaineko hausnarketa sakona egindot jaunaren aurrean bere borondatea ahalik eta ondoen betetako asmoz. Uste dut une garrantzitsua dala batasuna maila guztietan zaintzeko eta indartzeko Elizbarrutiaren barruan. Eraberean, pastoraltza birboltatzeko prozesuan sartuta gagoz. Hau, gure alkartearen fede bizitza berrindartzeko ezaugarri erabagigarria da eta evangelizatzeko bultzada ezin hobea. Hau guzti hau, laugarren evangelizatze planean jarri genduzan helburuak ahaztu barik. Aitatutako hiru ezaugarri honeek kontuan hartuta, otoitz egin eta gero batzuei eta bestei itaunduta eta hautagaiei eretzia eskatuta, egoki deritzat bikario nagusi ondorengo honeek hautatzea. Angel Maria Unzueta jauna eta Felix Alonso jauna. Biak batera hartuko dabe zeregina, baina bakotzak esparru batzuetako ardurea eukiko dau, baina ez bakarrik horretakoa, holan proposatu eta gero onartu dabelako. Eraberean, bikaritzak honako honeen eskuetan izatea erabagi dut. Lehenengoa eta bigarrena, Kerman López jaunaren ardurapean. Hirugarrena eta zazpigarrena, Anton Rey jaunaren eskuetan. Laugarrena eta bosgarrena, Jose Agustin Maiz jaunaren ardurapean. Eta seigarrena, Felix Larrondo jaunak eroango dau. Eskerrak emon gura deutzu edaz guztioi zuen otoitz eta laguntzea gaitik. Gainera, nire eskerona egindako lanagaitik Jose Luis Atxotegi eta Jose Luis Isa jaunei bikario modura eskaini deusten laguntza gaitik. Eta gotzain legez, nire ardurearen lehenengo xereginetan alboan euki dodazalako. Eskerra baita, gotzain kontseiluan jarraitzen daben beste bikarioei be. Eskerona adierazo gura deutzet nigaz batera gure Elizbarrutiaren ardurea aurrea eroaten laguntzea emoteko prest agertu diranei. Laster esango deutzuet noz hasiko dan kontseilu barria lanean. Zuen otoitzetan guztiak gogoratzea eskatzen deutzuet eta emon deutzedan zerbitzuan lagundu deitzazuen. Eraberean, laster baten abadeen koltseilua eta pastoral koltseilua osotzeko prozesua hasiko da. Abadeen koltseilua martxoaren lehenengo 15aldian osatuta euki gurako neuke eta pastoral koltseilua apirilaren lehenengo 15aldian. Laguntzea eskatzen deutzuet barriro batuta, zeridetzan eta erantzukizunez jokatu daigun, eta kontseiluek daukiezan zereginak onduen beteko dabezanak proposatu daizuezan. Jaunak, Mariaren ondoan, jaso dugun bokazinoa fideltasunez bizitzen erakutsi daizkula, eta jaunaren maitasunaren lekuko izaten jarraitu daigula. Jainkoak bedeinkat zaiezala. Bezarkada beroa guztioi.